Gaurkoan errenteriara hurbildu gara, Xenpelar etxera. Kimuts proiektua ezagutzera. Kimuts liburu soil bat baino askoz gehiago da. Bertan aurrekin abesteko, margotzeko, mozteko, gauza ugari topatuko dituzue bertan, baina ez soilik liburuan. Euren webgunean, proiektuaren informazioaz gain, bertan topatuko duzuen material guztia daukazue deskargatzeko Creative Commons lizentziapean. Gurekin gainera gaurkoan Miren izango dugu. Kimuts proiektuak badu bigarren parte bat Zeinuts izenekoa. Eta honetan gorrentzako adaptatu dute proiektu guztia. Horregatik gure elkarrizketa itzuliko du gaur Mirenek zeinu hizkuntzara. Arratsaldeon Miren. Erresa izan alda proiektu honi zeinu hizkuntzan hitz eta istorio guztiak kontatzea. Erresa izan da eta arazoak ekin ditut aldi berean, erresa izan da, gumentzako ipuinak dira eta zeinatzea oso erresa da, baina gertatzen dena da bokabulario oso espezifikoa dela eta zeinu hizkuntzan ez dela existitzen, orduan zeinu pila bat inventatu egin behar izan dutez. Bueno, oraingoan Miren gurekin batera barrura goaz eta beste kide guztiak ezagutuko ditugu eta euren hitzak eta proiektuan egin dituzten ekarpenak ezagutu. Goazen barrura, Miren. Bueno, Jordana eta Nora, kontatu iguzue, zer da Kimuts? Kimuts etxe giroan hasitako proiektua da, pixka bat gu biok elkartu ginen eta gure sentsibilitatea transmititu nahi genien gure alabei mundua ulertzeko modua transmititu nahi genien. Bai, ama gara eta sortu zitzaigun ideia edo beharra egunerokotasunean gertatzen diren ekintzetan, aurrekin eta inguruan ditugun pertsonekin, musikaren bitartez errezago edo alaiago egiten direla. Hori, egunerokotasunak baditu patroi batzuk eta batzutan zaila sortatzen zaigu horietatik aldentzea, ez? Eta batzutan behar dugu beste arnasgune batzuk, ez? Eta Jordanak esan duen moduan, hori, ideia ona iruditu zitzaigun, gure ahalmenak edo batu eta horrekin zerbait sortu. Hasi ginen musikarekin eta goxatzen. Bai. Bueno, Kimuts gora, Kimuts bera gabiltza, baina konta iguzu Nora, nondik dator Kimuts izena? Kasu honetan Kimuts izena izanaren islada da. Eta kuriosoa da, zeren Kimuts izena bera ez proiektua, baizik eta izena, sortu zen proiektua garatu baino lehen hastapen horietan, ez? Jordana eta biok elkartzen ginen etxean, bere etxean, nerean edo parkean, askotan parkean aurrekin eta moduren batean deitu behar genion sortzen ari zen hori. Eta oroitzen dut, nola etxean nintzen gau batean, ideia guzti horiek buruan, ez? Zurrunbilo horretan, eta kimua hitza, etorri zitzaidan burura, nolabait adierazten zuena hori, ez? Loratu behartzen hori, hor bazegola zerbait, ez da? Eta gero, teixa edo soinua, guretzako, behintzat niretzat, sonoridade berezi bat da, ze aurra urduri dagoenean edo lasaitzeko eta besotan hartu eta soinu bat ez dagoela oso definituta, ez? Eta gainera teixa ere oso gurea da, ez da? Eta orduan batean Kimuts hori etorri zen eta polita da ikustea nola zuk intentzio bat jartzen diozu edo izen bati eta gero hori da gertatu dena, ez? Kimu desberdinen ekarpenak egondu dira eta nola loratu den zerbait dela justo proiektua, ez? Kimuts proiektua. Eta, hori sentitzea ikaragarria da. Eta proiektu honetan Euskal Herri osoko jendeak parte hartu duzue auzolanean, ez?
Bai, aipatu bezala, etxean hasi ginen, doinuak lantzen, binon bapatean esan genuen, pues, doinuek letra bat behar dute, ezta? Eta orduan, ezer baino lehen jo genuen anaiaren gana, Odei Barrosoren gana, eta berak laguntasunaren letra egin zuen. Eta gero, pentsatu genuen, aberasgarria zela, Euskal Herri osoko pertsona desberdinen gana jotzea, beraiek letra desberdinak egiteko, eta hartara, ahozkera desberdinak, hiztegi aldetik ere, ekarpen aberats hori txertatzea ere transmititu nahi genuen hortan. Orduan, bildu ginen adibidez Salvador Bigarrenarekin, eta ara joan ginen Jordana eta biok Bibolinarekin, gure ahotsekin eta gure ideia guztiekin, oso gustora egon ginenan Urepelen, Urepeleko hartzaiaren baserrian, bere emaztearekin, Michel Aireren emaztearekin, berak erronka hartu zuen oso pozik, eta, horrela salto egin genuen, Urepeletik, Oiartzunera, Gasteiz, Lexaka, eta, joan ginen, pertsona desberdinen gana, batzuk gure gana eta etortzen ziren, edo ezagutzen baldin bazuten edo, ezagunak, eta, ondoren etorri ziren arregloak, eta doinuek badute, kantek badute arregloak, badituzte arregloak, eta hor, badibidez, Arkaitz Miner, Mikel Ugarte, Jordana Otsoa ere, lan egin zuten. Gero, kanta oso bat Makulukeneko lagunek kideek egin zuten, eta oso pozik. Gero etorri ziren hori ipuinak, irudiak, maketazioa, weba, proiektu guztia nola zabaldu hori ere lana dela, eta oso pozik. Lan handia, bakoitzak ematen zuen altzuena, zekiena, edo ez baldin bagenek egun zerbait ikasten gendun, eta oso prozesu polita izan da. Eta, koordinazio aldetik ere, potenta izan zen, binon emaitza zoragarria. Bai. Eta Kimutxen materialak ikusten hasita, zure kasuan Naia liburua hitz egingo diguzu. Bai, eta liburua ez da liburu soila, badauzka bi CD material pedagogikoa eta kantak biltzen dituztena, eta ipuinak dira nolabait proiektuaren haria. Ipuinen barruan txertatzen dira kanta desberdinak, eguneroko ekintzetan oinarritutakoak, eta oinarrian 7 ipuin gehi sarrerako ipuin txiki bat dira 7 pertsonaia mitologiko desberdinen mundura gerturatzen laguntzen digutenak. Eta musikarekin jarraituz, hemen daukagu Txipi, zu musika eta ahotsak grabatzea arduratu zinen, ez? Bai, nahi tokatu zen ahotsak eta beste bibolina eta txeloa grabatzea. Eta, nora bazekin, ni biltzen izala hor talden batin jotzen eta grabaketak egiten ditula, eta, mendibilen daukagun, hor Oiartzungo mendibil etxadian zen lokala dauden saiatzeko, eta hor egin genuen lan handiena. Eta egia zen, oso ondo, jontzen ni harritu galditu nizan, hor goiz bat pasa genuen, eta jendia etorri eta jon haitzu zen, oso ondo antolatua, denak ondo grabatu zuten dena, eta hola, handina hor egin genuen, eta gero galditu zen beste gauza itxeko, etxean egin genuen, txeko salan. Eta hor, aurrak grabatzen haitu ginen, eta aurrak aurro aspertzen dira eta hola, ondo haitu ginen. Beraz, giro polita izan duzu grabaketetan, ez da? Bai, oso ona. Arratetan doitz ditugu hemen, eurak musikaz arduratu dira proiektu honetan, kasu honetan Arrate konta iguzu, zein izan da zuk egin duzun ekarpena? Nik egia esan egitasmoa lehendik esautzen banun ere, hartzin izan, ekarpena hasi izan grabatzeko momentuan. Hainbat kantutan ahotsa jarriaz. Gero egia dela ere, hainbat emanaldietan aritu nezela gitarra jotzen, kantuan, obiak bat ere egiten, segun eta zenbat elkartzen garen, pixka tokatu zaigune egiten, pixka tola improvisatzen etola. Eta, zondo pasa dugu, eta alabak eret, kantaren batean kantatzen du emanaldietan, eta
hori esan da. Bai. Grabaketa aipatu duzula, nola izan da prozesua edo nola burutu duzue grabaketa? Ba, egia esan, hasiera batean nahiko arraro iritu zitzaidan, jakinda jende askok parte hartu genula egitasmoan, bertan oso jende gutxi topatzea. Sokerrez banago dena egintzan egun berdinean, grabazio egun bakar batean, baina bakoitza genuen ordu jakin bat edo. Eta era berean, gero emaitza sorpresa bat, jakindan beste jende eta egun bakarrean egindako hori, oso politxe izan zen emaitza, borobila. Eta, grabazioan baton bat egia esan esautu nun, Andoitz adibidez, bertan esautu nun, eta kanta bat gaina elkarrekin egin genuen. Eta bestela grabazioa, ezoiko estudio batean nola izan zen, etzan oso formala izan. Oiartzunen zala bai, inguruan nola gauza pila bat esango nuke genitxula, ilun txamartzeon, tarteka hola oilarrak, zaldileak denetik entzuten ziala, eta earki pasa genuen. Berehala egin genuen, askar, bazakete etxeko lanak ondo inda, edo tartean profesional asko zeudela, o auskalo. Aipatu duzu grabaketan ezagutu zinatela, zuk Andoitz nola bizi zenuen grabaketa? Nik elkar ezagutzen ez bagenun ere jendea, nik naturaltasun osoz eta oso famili giroan edo lagun giroan izan zen, eta oso fresko, oso natural, ez dakit ez zegoen horre kezkarik edo oso errex, oso ondo, oso normal. Eta zein da zure buruak proiektuen egin dion ekarpena? Oinarrian nire ahotsa litzake proiektuare egindako ekarpena, baina badaude baita ere etxean natura entzunez eta jolastuz eta ikasitako animalien soinuak ere. Arratek entzuten zituen oilarroiek eta neroni nintzen atzetik gordeta, ez? Eta, bestalde baita ere esango nuke, proiektuaren parte sentitze hori ere ekarpena handia dela. Oinarrian hori isek. Eta badugu orain aukera, zuen abestiren bat entzuteko, ez dala? Hoi da asmoa, badirudi, hoi tokatzen dela. Txikiak gonbidatuko ditugu gurekin eta gozatuko dugu zuen kantuaz. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Arropak hartu inguruan batu, apatxi jantzi begirik ez itxi. Ondo! Eta grabaketa hitz egiten ari gara, baina nola hartu dituzu aurkezpenak, nola izan dira kasu honetan? Aurkezpeniko berena izan zen gure alabari
egin geniona, ez? Areke nik baino ilusio handiagoz entzun, ikutu, ikusi, irakurri, margotu egin zuen, eta ikusi nuenean alaba hainbeste disfrutatzen, imaginatu nituen Euskal Herriko beste umeak eta pentsatu nuen gure alabaren erdia disfrutatzen baldin bazuten, benetan ondo egindako lana zegoela atzean. Eta hori ez da, gainera nerea da beste batzuen artean eta aurrekin batera grabatuta dagoen ahots bakarretakoa, eta azkenean hor labur biltzen da, ez batera, ez? Alegia gurasoak eta aurrak batera disfrutatzea proiektu honetaz. Bueno, eta nola izan zen guztia montatuta emaitza ikusteko ordua? Orduan konturatu nintzen benetan, atzean egindako lanaz, proiektuaren garrantziaz, zenbat jende dagoen inguruan, zenbat giza baliabide dagoen inguruan, hain umil lanean, eta benetan proiektu horren parte sentitzeak halako harrotasun sano bat sortzen dit. Proiektu honetan irudiak indarra handia du, eta honen atzean Eider Eibar daukagu. Proiektuan izan duen parte hartzea kontatuko digu, baina bitartean zuzenean pertsonaiak marraztuko dizkegu. Kimutzen lehengo oroitzapena edo daukadana izan zen Jordana eta Nora agertu zirenean Durangoko azokako aurkezpen baten. Ni liburu baten aurkezpena egiten ari ginen eta jende pila bat hurbildu zen aurkezpena ikustera, eta aurkezpena bukatu zenean hurbiltzen dira Zorotxu Alai bi proiektu baten proposamenekin eta Kimutzen kontua kontatzen hasi ziren, eta nola ia parte hartzeko prest nengoen eta ia interesatzen zitzaidan, eta noski baietz. Horrela hurbiltzen ezkizun pertsona olako ilusioarekin eta gauza politak egiteko gogoakin eta jende horri zelan esango jozu ezetz. Azkenean niretzako sorte bat izan da honetan parte hartzea eta momentu horretan baietz ezan izana. Kimutzen beste gauza interesgarri bat niretzako izan da lan prozesua, lan egiteko era. Azkenean proiektu honen gauza interesgarrienetako bat izan da zenbat jende elkartu da, zenbat jende desberdin, sormen munduko punto desberdinetatik edo elkartu dana, eta material hori zelan heldu izan igana, eta gero ni zelan hasi nintzen horrekin lanean. Nire lan izan zen guztioneri irudia jartzea edo marrazkiak egitea. Orduan, horrazi ziren heltzen ipuinak eta bestiak eta jolasak, da doinuak ere bai. Doinuen bitartez nik uste dut nire buruan hasi zela dana dantzan eta forma hartzen, eta pertsonaien izaera. Azkenean Kimutzen pertsonaia bakoitzak, Kimutz eta bere lagunek azaltzen dute bakoitzan nolakoa den, ondi datorren, eta zer egiten duen, eta niretzako ere oso baliogarria izan zen hori bakoitzaren izaera ezagutzeko, eta gero bere forma emateko marrazki bidez. Esan behar dut oso lan divertigarria izan zela, eta izaten ari dela, azkenean oraindik jarraitzen dugu gauzatxoak egiten eta gauza berriak ateratzen dira, zeinuz bezalako proiektu polita moduan, eta hori, lan divertigarri bat, apurka osatzen joan zena, nire buran forma hartu zuena, gero atera nuena, eta Eneko Salaberriari esker ere, forma oraindik ederrago hartu zuena, eskerrik asko Eneko, eta lan divertigarria, oso divertigarria. Pertsonaia politak ezagutu ditut, eta jende asko ari da ezagutzen, eta nik uste dut gainera oso jatorra direla. Gure Izaki Kuadrilla oso jatorra dela. Bueno, eta material guzti honen maketazioan zu aritu zara Eneko, ez? Hoi da, bai. Konta iguzu, zein izan da zuk proiektu honi egin diozun ekarpena? Ekarpena, nik diseinatzailean naz, berez, hoi da nire lana, eta Nora ezautzen nun aspaldi eta beha etorri zenian nire gana, proiektu honei erronka hau onartuko oten nun, uste dut, hasieratik dudatu gabe baietz esan idola. Eta behin prozesua bukatutan nola baloratuko zenuke lan guztia orokorrean? Kimutzen lana orokorrean, oso positiboa, nik uste emaitza kalian dola eta jendeak posu dola ikusi, eta lantaldiak hartu duen zea honakin, nire bai oso pozik.
Bueno, eta kimutxen urrats berri eta hitz egingo dugu, kasu honetan, keinutx, ez? Konta iguzu, zer da? Bueno, azken urratsa hitzak berak esaten dauen moduen, seinutz, seinu hizkuntza eta kimutz egitasmoan batura bat da, eta ipuinak seinu hizkuntzara egokitu doguz. Horretarako 8 bideoko bilduma bat osatu dugu, eta ipuinak seinu hizkuntzan ikusteko aukera dago orain. Eta lan erreza izan da, zaila, nola izan da prozesua? Lan polita izan da, hasteko eta behin erronka bat izan dalako bai niretzat, Imirenentzat be bai, biontzat izan da gure lehenengo proiektua tamaino honetakoa, eta emoten dauena, baino nekesagoa da, seinu hizkuntzak dauzkan mugak gaitik. Batetik esan lehike, gaztelerazko seinu hizkuntza erabili behar izan dela euskarazkoa ez dauelako, eta orduan euskeratik gaztelerara eta gero seinu hizkuntzara kontzeptuka egokitzeko lana hartu behar izan dugu. Eta emaitzarekin, arro, gustora gelditu zarete? Gustora gelditu gara emaitzarekin, bai esan behar da, gabezia bat dauela Euskal Herrian, seinu hizkuntzara moldatutako edukiak oso gutxi direlako, eta euskal mitologia ardatz dutenak bat ere ez. Orduan, guretzat aportazio ekarpen oso handia da lan hau. Espero dugu horrelako lan gehiago topatzea, zuek izatea aitzindari eta bidea irekitzen duzuenak. Bai, ikusi da, edozeinek gitxiengo material batega zein leiken gauza bat dela, eta jende animatu antzeko proiektuak egitera. Tan-tarapan-tan-tan-tan-tan, zangoak lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan, tan-tarapan-tan-tan-tan-tan, zangoak lauankan, zangoak mugitzen ditu, belarrien faltan, tan.